Ariketa honetan eskatzen digute berriz, zirkuito hau simplifikatzea ahal bada. Lau sarrerako aldagai ditugu, A, B, C eta D, eta irtea bakarra. Eta zazpia logiko erabili beharrean, ahal bada gutxiago erabiltzea, ia posible den. Zirkuito hau simplifikatzea, galdera tipikoa, eta hau egiteko modua beti berdina izaten da. Atera ezakegu honen egia taula, eta gero simplifikatu karnuf egin, baina eleganteago da honen funtzio logikoa ateratzea, pausoz, nodo bakoitzaren adierazpena jarrita. Hemen adibidez, daukagu A eta B, hor eraiketa honen sarreran. Beraz, hemen izan behar dugu, bien hor eraiketa. Hemen adibidez, daukagu B eta C sarreran, eraiketa honen sarreran, beraz, hemen izan behar dugu B and C. Eta hemen hor esklusiboa, C eta D artean. Beraz, hemen izan behar dugu, C hor esklusiboa D, eta niri hemen gustatzen zait jartzea oinarrizko ateak. Beraz, hor esklusiboa da CD gehi CD, eta honek ematen zuen bat, sarrerak ezberdinak direnean 0 bat, edo bat 0. Hoxe izango zen, hor esklusiboaren adierazpen simplea, edo oinarrizko ateekin. Hemen daukagu not eraiketa bat, eta sarreran BC. Beraz, hemen irteran izan behar dugu, BC, alderaztuta. Hemen nor eraiketa izan behar degula, bi termino hauen arteko nor eraiketa. Ia, orduan jarri ditzagun bi terminoak, sarrera bada A hor B, beste sarrera da BC, BC, eta hauen nor eraiketa da hor eta alderaztuta. Eta hemen berriz beste nor eraiketa. Termino honena eta honen artean. Ia, dena jarri ditzagun. Parentzisiak ez dira behar, beraz, termino bat da A gehi B, gehi edo hor BC, alderaztuta, eta bestea da BC marra. Eta orduen, hauen nor eraiketa. BC marra, eta nor eraiketaren ez hor laxe. Hoxe izango genuke hemen. Eta hemen irteeran daukagu bi hauen batura. Beraz, baditugu, azalpena izango zen. Hau dena, gehi edo hor hau. Jarri ditzagun denak batera. A, gehi B, gehi B, C alderaztuta, gehi B, C alderaztuta, eta hau dena, dena alderaztuta, hor laxe, eta hor eraiketa hor esklusiboarekin. C marra D, gehi C, D marra. Hau izango zen, funtzio honen, edo zirkuito honen funtzio osoa. Ikusi dezagun hau simplifikatu dezagun edo ez. Dezakegun edo ez. Ia begiratzazue. B gehi B, C. Hau, da arau hau. X gehi X bider edo zein gauza, hau da X, konfirmatu dezagun. Edo atera dezakegu faktor komun B. Hemen B ateratzen badegu faktor komun, geratu behar zaigu bat, gehi C. Eta begiratzazue, hau bat denez, guzti hau geratzen zaigu B bezala. Hau da, B bezala. Bale, orduan jarriko dugu, ia, A, gehi B, hau alderaztuta, gehi B, C marra toden alderaztuta, eta hemen jarretzen dugu hor esklusiboa izaten. C marra D, gehi C, D, marra. Ia, zer gehiago egin dezakegu. Hemen, marra handi hau ditugunez, morgan erabili behar dugu. Hau zatitzeko, adibidez, handien egin behar dut. Atzizaitezketea horrekin, emaitza berdinera ilegatu behar. Ia, honi morgan egin behar dut. Orduan izan behar dut. Termino hau and, termino hau, eta marra hau zatituta. Ia, ezkerreko terminoa da A gehi B marra, bestea da B, B, C dena marra, orduen hor eraiketa hau bihurtu zaigu and eraiketan, eta marra hau bihurtu zaigu bi marra hauetan. Hau, eta hau. Hor laxe. Eta hemen hor esklusiboa, C marra D gehi C D marra. Ia, zer dugu hemen? Ia, marra honekin joaten zaigu, eta gerata behar zaigu, A gehi B, bider, BC. Eta hemen egin dezakegu, pues, hau bidertu, eta hori egin behar dut. A, bider hori, A, B, C, gehi B, bider, BC. Gehi hor esklusiboa. C marra D, gehi C, D marra. Ia, zer gehiago? Begira, hau B bezala daukagu, termino da BC, bider B, B delako, eta hemen, zer daukagu gehiago, C asko daude, baina begira, BC daukagu hemen, eta hemen BC. Orduan hemen faktore komun B eta C ateratzen badugu, hemen erabiltzen dugun arauaren antzera gertatu behar zaigu. BC aterata, A gehi bat izan behar dugu. Hau, BC delako. Eta badakizu dela bat, beraz hau geratu. Epa, kieto. Oraindik daukagu hemen hor esklusiboa. Dena jarriko dut, bale? Ize, D marra, berdin. Hau bat denez, geratu behar zaigu. BC, B, C gehi hor esklusiboa. C marra D gehi C, D marra. Eta hemen, naiz eta hemen C izan, faktor komun ateratzen badegu, gauzak ez zaizkigu gehiago simplifikatu behar. Eta hau izan behar da,
azalpen edo adierazpen sinpleena. Orduan, hemen hor esklusiboa nik naiz eta ekarri hemen oinarrizko ateekin, hor esklusiboa egiteko hemen bagaitza erabiltzen bat, bi, hiru, lau, bost ate logiko. Erresago izan behar da, simpleago izan behar da, ikuspegi praktiko batetik hau hemen hor esklusiboa bakarrik erabiltzea. Beraz, azalpen edo adierazpen sinpleena izango zen hor esklusiboa erabiltzea. Ez dugu erabiliengo adierazpen hauek edo termin hauek gauzak gehiago simplifikatzeko, beraz, horrela utzi behar dugu. Vale, eta hemen bagabiltza erabiltzen bat, bi, hiru ate logiko, zirkuito guzti hau egiteko. Zirkuito nola izango zen? Pues hau izango zen, ia. Nahi gustatzen zait, sarrera guztia jartzea, A, B, C, A, B, C eta D, naiz eta A ez erabili, baina dena jartzea gustatzen zait konparatzeko horrekin. Ordu hemen daukagu B, an C, B, an C, hemen izango genuke, gero C eta D arteko hor esklusiboa, C eta D arteko hor esklusiboa, hementxe, eta gero bien hor, oinarrizko hor artea. Hemen izango genuke F. Beraz, hau da, zirkuito sinplena, erabiltzen bakarrik hiru ate logiko, zazpi beharrean. Ados, aurrera.